en nuestra realidad vamos a hacer diferentes charlas con temas que creemos que políticamente son relevantes. Alternativa, ya sabéis, o si no os lo digo, su partido político forma parte de la coalición de Euskal Herria Bildu y bueno, y una de las funciones que podemos tener es dar un poco voz a diferentes temáticas que hay. Por ejemplo, contamos hoy con Markel, y no de Bildu, y con ella de la plataforma Bizilagunak, y bueno, vemos que en Donostia el tema del turismo está siendo cada vez un problema que perjudica más y más a la gente, y bueno, ellos mejor que yo lo van a poder explicar. Bueno, etxalde honden hori, eta eskerrik asko etortzagatik lehenbizi. Bueno, nik Bizilagunekin plataformatik hitz egingo dut pixka bat gure irakurketa egiten turismoaren inguruan, eta aurkeztuko dizuet pixka bat ere bai plataforma nondik datorren eta non sortu zen eta den. Plataforma sortu zen 2018an, baina 2018 baino lehenago bai egon zela Donosti 2016rekin kezka hori edo irakurketa hori turismoaren inguruan. Orduan handik urte betera bai hasi zen pixkat mugimendua hitzaldi ezberdinekin eta protesta ezberdinekin eta hortik aurrera sortu zen plataforma. Hasiera batean sortu zen turismo ereduarekin kezkatutako Donostiarron plataforma moduan, eta ikusita ere bai turismo industria hasi zela turismo jasangarria hitz egiten, eta hor bai eman gainean buelta bat eta desazkunde turistikoaren biderako plataforma bilakatu zen. Plataformak bai egin du lana urte hauetan zehar Donostiko eragile ezberdinekin, bai auzo-elkarte, ekologistekin eta etxebizitza eragile eta barrekin. Azkenean bai hor egin dugu lanketa ezberdinak Antondegiko surf parkearen inguruan, etxebizitza pisu turistikoen inguruan eta hotelen inguruan, bestetik ere Uharteko eskultura famatu horrekin, ondalearekin eta gero ere gaude antolatuta Europa mailan SET plataformaren barruan, eta SET plataforma osatzen dugu hiri ezberdinetako plataformak, Espainiar estatuan adibidez bai daude Sevilla, Barcelona, Palma, gero Portugalen Lisboa, Italian Venezia eta Frantzian pare bat hiriburu gehiago. Sartuko naiz orain pixka txapa sartzen turismoak dauzkan definizio ezberdinekin, eta gu bai azkenan ikusten duguna da eta bai azara bitarte egin ditugun ekimen ezberdinekin bai turistifikazioaren ingurua. Azkenean turismoak daukan definizioa da bereziki munduko turismo elkarteak botatzen duena dela, azkenean pertsona turista dela bere hiritik edo bere bizilekutik 24 ordu baino gehiago pasatzen dituen pertsona. Hor bai sartzen du ere bai azkenean dela zerbait ekonomikoa sartzen dela erdian, irabazi ekonomikoa daudela eta berlako gauzak. Turistifikazioarekin bereziki da ikuste Donostin ikusten duguna da, azkenean turistifikazioak egiten duena da eraldatu guneak, hiriak, auzoak. Azkenean lehen geneukan tokian okindegi bat bihurtzen dela, Aldezarrean dagoen bezala turroien denda bat. Edo supermerkatua zegoenean sartzen dizuten tokia plastikozko atak horrelako gauzak, eta hor etxe bizitzan ere berdina ematen da azkenean etxe bizitzak, bizitzeko tokiak zirenak bihurtzen direnan hotelak, pisu turistiko eta azkenean egiten duena da bizitza osoan eragin turistifikazioa. Gero bai salatu dugu turistifikazioaren barruan ere bai, gaur egun hasi direla hitz egiten turismo jasangarriaren inguruan, azkenean hori. Bereik saltzen dugutena da industriak turismo jasangarria daukagula gaur egun, baina azkenean turismoa ezin du berez jasangarria izan ateratzen geralako gure etxetik, egunak, bai kotxez, bai bertakoa, eta azkenean bai eman behar dela hor, buelta dela desazkunde bat, azkunde horrekin bukatzeko. Jasangarriarekin ere azkunde bat ematen delako. Esplikatuta pixkat hori, sartuko naiz pixkat hori, etxe bizitzan duen eraginean, azkenan gaur egun
Donostin turistifikazioa bereziki etxe bizitzan dauka eragina, izan ditezkela bai pisu turistikoak eta hotela. Gaur egungo datuen arabera, udal erregistroan eta Markelen gero zuzenduko bestela, 1500 pisu turistikotik gora daude. Baina iritiklarira geografo taldeak bai atera ditu 2022an eta 2023an datuak Airbnb plataforman eta beste plataforma ezberdinetan jarrita zeudenak, eta beraiek ateratako datuen arabera 2022an 1656 pisu turistiko zeuden, udal erregistroan baino gehiago, eta gauaren media gutxi gora bera 240 eurokoa zen. Eta aurten berriz 1806 pisu turistiko daude. Datu hauetan ere atera dituzte, beti esaten digutela pisu turistikoa dira norbanakoa daukan bigarren etxe bat jartzen duela, Airbnb bere garaian erabiltzen zuen ere, esaten zuen ere pisu turistikoi esker jendea ez dutela desauziatu bere etxetikan eta horrelako gauzak. Gaur egun Donostian 1806 pisu turistikotik 1200 dira enpresa pribatuek kudeatzen dutenak. Hor daude Freelance dela gehiena Auzkana Donostian direla 125 pisu turistiko. Eta Donosti bihurtu da zerbaitetan lehenengoa gera da prezioan, aurten 270 eurokoa da gaua, eta hor dauzkagun datuak inguruko hiriburuekin, Baionan daude 105 eurotan gaua, Madrid 155, Bartzelonan 125 eta Parisen 205 eta Nueva Yorken 216 eurotan. Esan nahi du Donosti garestiena dela. Hor bai guk egin ditugula proposamen ezberdina pisu turistikoekin, azkenengoa bai hartu dugula eredu bezala iparraldean martxan jarri duten legedi berria dela konpentsazio legearena, eta legeak esaten duena berez da, zuk pisu turistiko normal bat, pisu turistiko bat irikitzeko iparraldean, ezin dezu atera alokairuko pisu turistiko bat. Hau da, esan daitekena da, 200 pisu badaude alokairuan, beti 200 egon behar direla edo gehiago. Eta hortik ezin dela atera, orduan izan beharko zen pisu turistiko bat erekin erabezu, zerotik eraiki beharko zenula. Guk bai gure proposamenean sartzen duguna da, epe motzerako gaur egun Donostin dagoen zonaldeen logika horirekin bukatzarena, jabetzei muga jartzarena, dauden enpresa pribatu hauei muga bat jartzarena, eta gero bai, orain dela 2 urte kendu zuten ikuskapen zerbitzu hori berriro martxan jartzarena, azkenean itxi diren gehienak izan direlako bizilaguna ditu duten, hor bai egon ziren orain dela urte batzu VPko pisu batean pisu turistikoa zeukana eta azkenean bizilagunen kejekin. Eta bai ikusten duguna da aurrera begirako hori, lizentziak izatea epe batekoa, hau da, 2 urterako lizentzia eukitzea eta gero etxe horrek edo edifizio horrek ezin eukitza lizentzia gehiago eta denbora mugatzen jutea azkenean pisu turistikoak desagertu arte. Beste arazo nagusietako bat etxe bizitzarekin dira hotelak, azkenean hotelak egiten dituzte edifizio osoetan eta horrek ere plazak kentzen ditu. 2011an 111 hotel establezimendu zeuden Donostin, 2021an 155. Eta kalkulen arabera urtero 6 hotel gehiago daude. Horrekoan zinegotzeak esan zuen. Horrein dela urte hotel gutxiago, plaza gehiago zeudela gaur egun baino. Eta gero bai jarri du orain martxan moratoria bat hotela, baina bai sartu ditula eszepzioekin eta kontuan eduki behar da azkenean lizitazio asko eman da daudela moratoria hau sartu baino lehenago, orduan horrek esan nahi du urte honetan, urte hauetan hotel gehiago irekiko direla hiria. Gero beste datu bat da, eta nik uste nahiko interesantea da ere bai, eta guk bai salatu dugula aspalditik handa Donostitik joan behar izan duen jendea turistifikazioaren ondorioz. Gipuzkoako Foru Aldundia bai egin zuen inkesta bat eta hori. Azkenengo 2020 arte 10 urteetan, 18-24 urte bitarteko 3.375 gazte joan behar izan dute Donostitikan. Dauden datua dira jende gaztearena, hortik gora eta gaur egun arte datu horiek ez dakizkigu eta gehiago izan daitezke. Jarraitzen pixkat horrela eta zatu denbora.
Gero bai ikusten dena hirian da masifikazioarena, bai saltzen dugutela masifikazioa ematen dela bakarrik zona batzuetan, Aldezarra, Gros eta Antigua erdialde Amaran, baina bai udaletxeak bultzatzen duena da hiri osora zabaltzearen, horrek ekarriko duena da masifikazio hori zabalpen ematea, eta bai gaur egun daudela saltzen hori azkenean zabalkunde hori egitearena. Zabalkunde hori ez da bakarrik auzoetara baizik eta beraiek esaten dute urte osoan turismoa bultzatzen bada, gehiago urtean zer gehiago banatuko dela, baina azkenan aurkakoa da, azkenan ekarriko duena da urte osoan zehar kantitate berdina edo gehiago gauzkoa. Azkenan bai ematen dizkiguten datua beti dira azkundarena eta goraka da horrena. Gero hori pixka bat alde hortatik, eta gero bai azkenean bihurtu dela Donosti monokultibo bat dela turismoarena. Azkenean zentratzen dira asko turismoa izan behar duela hiriaren motorra eta hori. Azkenean bai ekartzen duena horrek da, jarraitzen dutela inbertsak egiten promozioan, monokultiboa izan da ere prekarietate gehiago ekartzen duela lanetan. Azkenean hor daude hoteletako garbitzaileak eta normalean gehienetan emakumezkoak eta pertsona razializatua direla, sukaldeetan eta tabernetan daudenak ere bai, eta hor dago adibidea, orain dela 6 hilabete Zenra itxi zutela, atxilotu zuten jabea ere bai paperi gabe zeuzkalako lanean langileak eta horrelako gauza. Eta gero hori, bukatzen juteko nire zatia hori, gero bai salatu duguna da eta hasieran komentatu duten bezala eragile ekologistekin lanean, ondare naturalean daukan eragina turismoak, ez da bakarrik etxe bizitza, baizik eta ondare naturalaren artifiziazioa izan daitekeela ondalearen. Eta hor niretzako dira datu interesgarriak, eta bai atera genituela, kaleratu genituela horren dela urtebete dira ere, turismoak karbono dioksidan daukan eragina, azkenan da turismoaren ondorioetako bada, 9% da azkenengo datu uste eta azte honetan eman dutela, dela turismoak sortzen duen karbono dioksida. Hor, adibide bezala, Bilbo-Paris bidai bat hegazkinean izango ziren 1082 kilogramoko karbono dioksidoarena, eta kotxean, igual gehienok erabiltzen dugun zerbait dela, urtean 12.000 kilometro izango zirela 2.000 kilogramokoa. Gero hor bai, bestalde izango zen 10 eguneko kruzero batek sortzen duela besteeko karbono dioksidoa. Azkenan hor jolasten dute, gero saltzen dizute kruzeroak oso ekologikoa direla, argia hartzen dutela itxasan daudenean eguzkitikan, eta ura berra beribili, baina azkenan ere kutsakorra dira. Suerta daukagu Donostin kruzeroak ez direla sartzen, baina Barcelona, Oporto eta horrelako herrietan sartzen dira, edo Venezia batean sartzen dira 3 kruzero, eta gutxienez bakoitzak 10.000 pertsonak hartzen ditu, eta askatzen dizkizute zure hirian ja bertan daudenekin. Bueno, ez dakit badakizuen, baina gaur da agurraren nazioarteko eguna. Agurrak ere, el saludo, ere omen dauka nazioarteko egun bat, eta hau esaten dut, ezagizuei gertatu zaizuen, baina nahi udara honetan pare bat kasu ditut horrelakoak, batez ere Donostia inguruan, Ulia edo mendi hueltaren bat edo ematerakoan, gurutzatu izan aizenan turistekin eta berren zuze jatorritakoak izan guztiak apai agurtu diat, ez? Eta hasieran zen ditu ze kuriosoa, ez? Gutxien ez euskeraz eta gaina horrelako agur ezakit, herrikoi edo gertuko batekin, ez? Gero konturatu nintzen, Donostian turismoko zinegotzi berria daukagu, Jon Isausti, PNV-koa,
Eta berak egin zuen lehenengo gauza hauteskuneen ostean, justuki izan zela, turistei eman beharreko ongi etorri bide horretan, euskerari garrantzia gehiago ematea eta batez ere agurtzerako orduan jendeari esatea, hemen herri honetan aupai esanez agurtzen dela, ez. Txantxantzeko honekin hasi naiz, baina, nik zentratu nahi dut eta uste dut turismoari buruz hitz egiterakoan orduak eta orduak pasa ditzazkegula, gaur egun, gure bizitzetako, gutxienez hiriko bizitzako eremu guztiak hartzen ditu, baina gaur nahi nuen zentratu gehiago, eta horrengatik hasi dute zinegotziaren aipamenarekin, Bildutik Donostian, Bildutik momentu honetan nola ikusten dugun turismoaren egoera eta batez ere udal politikei dagokienean edo, datozen urteetarako edo zer aurre ikusten dugun edo zeintzuk izango diren nolabait esatearren bataiak, bai? Eta igual lehenengo datu kuriosoa da hori, 8 urtez alderdi sozialistako zinegotzi bat egon ostean, Donostia turismoko zinegotzi bezala, hauteskunde hauen ostean, PNVk hartu duela departamentua, PNVko zinegotzi bat jarri da, eta gure ustez horrek asko esaten du, egiten dugun irakurketa delako, hauteskundeetan 10.000 botoren galera eduki dute, konturatu dira, turismoa arazo bat bilakatua zela edo bilakatzen ari dela Donostiarren egunerokoan, esango nuke eztabaida hauek Donostiako luze zabalean ematen direla iaia dozein eremutan, azkenean gauza batengatik bestearengatik iaia herritar gehienok daudelako eraginak edo eragindak turismoarengatik eta nik uste lehenengo aldaketa nagusia edo hori izan zela. Dena guk esaten dugun kontu bada eta horrela diratzen genuen duela gutxi eta da gure ustez agintaldi hau edo agintaldi berri honek bidegurutze batean jartzen gaitu. Bidegurutze batean edo klabea izango den agintaldi batean ez hainbeste turismoak sortzen dituen arazoen inguruan, ze arazoak askoz ere lehenagotikan sortzen ari dira, baizik eta bai konturatu beralako udal gobernuaren aldetikan ere egon dela horrelako biraje bat diskurtsoaren inguruan, ez? Jarrek aipatu du jasangarritasunarena aspalditik erabiltzen ari diren mantra bada, baina hauteskunden bezperatikan eta udara guztian zehar ikusten genuen, arreta Donostiarrengan jarri behar zela, bizilagunak zirela garrantzitsuak, edozein politika turistiko premia edo erdigunean egon behar duela herritarra, eta bai uste dugu klabea dela edo bidegurutzan jartzen gaitula arazo oso handi bat eduki dezakegulako instituzioetatik edo administrazio edo erakunde publikoetatik egiten diren diskurtsoak praktikarekin lotzen ez baldin badira, bai? Eta diot, uste dut etxebizitzaren arazoa guztiok ezagutzen dugula hiri honetan eta nire ustez etxebizitzarekin gertatzen zaigu badagoela horrelako resignazio oso handi bat, bai? Beti esaten dut aspalditik datorren arazo bada, honek ez daukat soluziorik eta asumitu egiten dugu eta asumitzen dugu oso modu normalean, Donostiko 4.000 gazte hamarkada batean hemendik kanpora joatea eta inork ez du ezer esan horren inguruan, ez? Eta ez dugu ezer esaten ez diogulako soluziorik ikusten arazoari, ez? Eta horrengatik esaten dugu, gakoa dela agintaldi hau, ez baldin badira ajustatzen diskursoak praktiketara, aurkitu gaitezkelako etxebizitzarekin daukagun erresignazio horretan turismoarekin, ez? Eta gure ustez bai etxebizitzak eta bai turismoak badute soluzio bat, hasteko ez direlako arazoak, bai? Arazo bilakatu dituzte, baina soluzioak ere ez dira barita magika hartu eta baizik eta askotariko neurriak hartu behar dira hori konpontzeko, ez. Hau esan da, birajea esaten nuen, baina nabaritu dugula diskurtsoan aldetikan eta horrelako biraje bat, eta batez ere, momentu honetan udal gobernuak, eta igual lehenik eta baina aipatzea, udal gobernua turismoaren agente bat besterik ez dela, bai? Turismoaren sektorearen barruan beste 1000 agente daude eta segurenik gaur egun turismo politikak hiri honetan udaletikan aragoko agentek indar gehiago daukate
udalak berak baino, ez? Baina hau esan da, uste dugu, honek soluzioen baldin badu, esku hartze publikoaren aldetik, arazo honetara iritsi baldin bagera da, sektore pribatuari utzi zaiolako egiten eta desegiten nahi zuen bezala, etxebizitzarekin beste horren beste gertatu da, eta esku hartze publikorik ez baldin badago nekez konpunduko da, ez? Orduan, beraiek udal gobernuak, bai AJ eta bai Alderdi Sozialistak, proposatu edo mahai gainean jarri dituzten esku hartze publikoiek gutxi gorabehera neurri izarrak edo hiru izango liratezke. Batetik dago momentu honetan indarrean dagoen moratoria eragiten dion alojamendu turistikoei, bai pisu turistikoi eta bai hotelei, igual aipatzearren pisu turistikoena momentu honetan lizentzia berririk ez ematen hiri guztian zehar, hotelena berriz hiriko eremu batzuetan, orduan moratoria eta horretan sartuko naiz aurrerago, baina moratoria hori apirilean iraungitzen da, eta moratoriak planteatzen dituen neurriak hiri antolamenduko plan orokorrean napoan txertatzen ez baldin badira, berriro itzuliko gera duela urtebeteko egoera berdinera. Eta segurenik okerra gora, horregongo dira negozio bila, enpresa asko zer gehiago, ez. Badago beste bat dela momentu honetan mahai gainean dagoen kontua eta da gida edo turistikoen edo gida turistikoen erregulazioari dagokiona. Udara honetan egon zen horrelako zalapartatxo bat bereziki Alde Zaharrean, Alde Zaharra ezagutzen baldin baduzu, bertako bizilagunek jolasteko, bereziki aurre jolasteko daukaten, aurre eta gazte jolasteko daukaten eremu bakarra Trinitate plaza da, eta hainbatetan gertatu zen turista taldeak, bereziki friturrean eta aritzen direnak, plazara sartu, axola gabe bertan jolasten ari ziren eguneak sartu erdian, eta beraien azalpenak eman, bosta axola zitzaiela bertan zegoen jendea. Orduan hortikan Auzo Elkarteak atera zuen ohar bat gogoratuz Donostiako udalak iragarri zuela aurreko urteko abenduan gida honen praktika edo gidei zuzendutakoa, baina abenduan iragarri baldin bazuen ere, oraindik publiko egin gabe zegoen, ez? Eta uztaileko plenora eraman genuen gaia, publiko egin zen gida hori, eta hartu den konpromisua izan da gida hori arau bilakatzeko izapideak edo tramiteak martxan jartzea. Ikusteko dago horrekin zer gertatuko den, asmoa litzateke, udal gobernua daukan asmoa da, hori indarrean sartzea, 2024 aurrera, soilik eragingo lioke Alde Zaharrari, zona saturatu deklaratua dagoen eremuari, guk hor mahai gainean jartzen genituen hiru kontu, ez? Batetik, beraiek gaur egun indarrean dago neurri bakarra da zaratarena, eta gaur debekatuta dago megafoniekin ibiltzea, eta ondorioz, pinganilloekin eta ikusten ditu azken aldian, baina horretaz harago guk esaten genuen, batetik, ordutegia zehaztu beharko litzatekeela, Alde Zaharrera edo basartzea, jartzea ordu konkretu batzuk, ezakit, goizean 2 ordu eta txaldean beste 2 ordu, eta batez ere taldeak kopurua edo mugatu beharko litzatekeela. Hau oso errexu ulertzen da, dozein herritarrek kontzentrazio edo mobilizazio edo espazio publikoaren erabilera egin behar baldin badu, 19 lagunetik gorako taldeak derrigortuak daude baimena eskatzea udaltzaingoan edo ertzain etxean, Biara ikusten ditugu Alde Zaharrean negozioa egiten espazio publikoan, 40 gorako taldeak. Orduan, hor badago gauza oso logiko bat, esaten duena soplako deskonpentsazioa dagoela batzuen eta besteen artean, baina batez ere 40 pertsonako taldeak Alde Zaharrera sartzea sekulako inbasioa suposatzen duelako. Orduan proposatzen dugu ere talde horiek 20 lagunen bueltakoak izatea. Badakigu arazoa ez dula konpontzen, ze talde bat beharrean bi talde osatzen dituzte eta sartzen dira, baina eragina ezberdina da, eta batez ere horrelako neurriak ikusten baldin badira kanpoan, hemen arau batzu daude edo norma batzu daude errespetatu behar direnak, usten dugu horrek epertainara edo eduki dezakela eragin bat espazio publikoa bera erabiltzeko orduan. Honi lotuta dago beste gauza kurioso bat, eta da, 1000 enpresa daudela hor eta hemen
inork ezagutzen ez dituena, ez dakigu ze kontatzen duten gure hiriari buruz, ez dakigu ze lan baldintza dituzten bertan lanean ari diren langileak, eta horrelako regulazio edo arau bat ateratzeak ahalbideratuko luke, bai, guzti horien gaineko kontrol publiko bat edo egotean nolabait esatearren. Hori da bat, segurenik datozen hilabetetan eztabaidan egongo dena. Bestea da tasa turistikoarena, hau aspaldiko kontua da, tasa turistikoa beraiek eztabaida pizten den bakoitzean mahai gainean jartzen duten kontua da, eta ematen du orain Eusko Jaurlaritzan ere, Eusko Jaurlaritza da tasa ezartzekotan nola ezarri behar den erabaki behar duen entea, ematen du eztabaida hori martxan jarri dela, guk ez dugu konfiantza handirik horretan, esan bezala, pasa dituztelako kasi 10 urte, interesatu zaienean mahai gainean jartzen. Eta esango nuke, berala herrialde gutxienetakoa Europa turistikoaren barruan tasarik ez daukan. Karo, tasak igual logika interesgarri bat edukiko zuen duela 10 urte, bai? Gaur egun tasa da paliatiboa, ez da konpontzailea. Paliatiboa zentzu batean, eta da hitz egiten ari baldin bagera turistek eta bisitariek espazio publikoan eta azpiegitura publikoen erabilera bat egiten dutela, tasa hori jarri ezkero, ez posibleko litzateke diru hori baliatzea kostu publiko hori arintzeko denaen, jakiteko eta eztabaida momentu honetan bi parametrotan dago, ez batetik sektoreak esaten du, beraiek kobratu behar balen badute tasa, devoluzioa beraien zat izan behar duela, guk defenditzen duguna da, hori, Donostiarren, kasu honetan Donostiako udalak jasoko balu tasa hori, hori revertitu behar duela Donostiarren eguneroko garen edo bizitzen oberako erabili beharko litzatekeela, ez. Eta badago beste kontu bat oso gutxi hitz egiten da, baina da progresibitatearena, eta da, berdin pagatu behar du Igeldoko kanpinan gelditzen den pertsona batek edo Maria Cristina hotelean lo egiten duena. Honek ere eztabaida edukiko du, baina berriro diot gure ustez, gaur egun ja ez litzateke neurri bat, arinduko lukeena, bai? Arazoa baizik eta arazoak sortzen dituen horiek paliatuko lituzkena txiki baten. Eta hirugarrena da, hasieran esan dudan, eta da moratoriarena, bai? Aipatu dut, moratoria apirilean iraungitzen da, pisu turistikoei dagokienean hiri guztiari eragiten dio, hotelei dagokienean salbuespen izugarri piloa dituzte, eremuak planteatu dituzte, baina eremuin barruan ere bai, depende ze katalogo zioko eraikinak diren bertan jarri daitezke, bai ez, hau esaten dut, nire ustez, badelako pisu turistikoena batez ere, azkenengo urteetan, 10 urteetan Donostian gertatu dena oso ondo esplikatzen duen, batez ere udal politiketatik oso ondo esplikatzen duen gai bat, ez? Eta, botatzen dut orain, gure deskonfiantza handia, gobernuak gauzak ondo egingo dituenaren inguruan, ze ikusita pisu turistikoekin nola jokatu duten, konfiantza bat ere ez dugu, ez? Aipatzea, 80. hamarkadan, Donostiako hiri antolamenduko plan orokorraren barruan edo berritu zenean, hor arau bat sartu zen pisu turistikoen inguruan. Eta arau hori da lehen solairuaren araua. Hori, printzipioz indarrean dago, 80. hamarkadatik. Zein da kontua? 2015-2016an pisu turistikoen boom edo esplosio hori ematen hasi zenean, etzela behar bezala ezarri, ez? Eta bilatu beharrean arau edo neurriak hori ondo ezartzeko, PNV-soek egin zutena izan zen, erabaki arau propio bat edo ordenantza propio bat sortzea pisu turistikoen inguruan. Gainera saldu zuten hau, Donostia izango zela, estatu guztian lehenengo hiria horrelako arau propio bat zeukana, eredugarria izango zela, gainontzeko hiriak eta herriak guri begira ari zirela, bla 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 bla. Hau izan zen 2017-18aren bueltan. Eta hor jamai gainean jarri zitzaien, seguruenik ibilbide oso laburra aurkiko zuela ordenantza horrek bi arrazoiengatik. Bat, plan orokorraren gainetikan ezin duelako inongo araurik, plan orokorra da hemen ezartzen duena, eta bi, ordenantza baten bitartez ezin delako hirigintza erabilera zehaztu, bai. Beraiek aurrera bota zuten, norma atera zuten, eta hor hasi ziren ja
epaitegiak, epai ezberdinak ateratzen. Paradogikoa da, baina udalari arrazoia ematen zioten epai asko, ematen zioten arrazoia beti ere arazoa zenean lehenengo solairuko etxebizitzak zirenean, ez? Horregin zuten horrelako jukutria bat, tarte horretan, araua gora, araua bera, lortu zutena izan zen, etxebizitza, printzipioz legez kanpokoak zirena, martxan mantentzea, areagotu egin ziren, eta gero 2021 batean esango nuke, 20ean tribunalek behin betiko bota zuten ordenantza hori pikutara, eta horren zuten aukera bakarra zen arau edo ordenantza hori inkorporatzea APOan, eta 2021 batean APOk egindako tramite baten bitartez lortu zuten lehenengo solairutik gora ere etxebizitza turistikoa jartzeko modu hori inkorporatzea APOaren barruan. Horren ondorioa zein da? Ordura arte legez kanpo deklaratuak zeuden etxebizitzak eta printzipioz itxi edo merkatura itzuli zitezken alokairuzko merkatu normalera itzuli zitezken etxebizitza horiek guztiak legeztatuak gelditu zirela. Eta paradoja oso handi bada, pasa dituztenean azken urteak esaten, eredugarria da, orain beraiek izan dira, beraiek jarritako moratoria batekin, arau hori pikutara bota dutenak, eta moratoria hori indarrean jartzen baldin bada, edo arau bilakatzen baldin bada, hemendik aurrera pisu turistiko gehiago irikitzea debekatua egongo litzateke Donostian. Baina hau esaten dut, gai hori buruz hitz egiterakoan asko hitz egin delako etxebizitzaren egoerari buruz. Eta hemen herri mugimenduetatik, alderdi batzuetatik, bizilagun elkartetatik eta bar, 10 urte baino gehiago esan da, ojo cuidado, turismo edo turistifikazio prozesuek etxebizitzaren garestitzean ondorio zuzena dute, ez? Hori izan da ukatua ala maior behin eta berriro udal gobernuaren aldetik azkenengo 8 urte hauetan. Eta hau da larria, ekarri ditut pare bat dokumentu, eta da, ez soilik ez dutelako aintzat hartu herri mugimenduek esaten zutena, baizik eta ez dute aintzat hartu udaleko dokumentuek beraiek esaten zuten. 2018ko arau hori egiteko, hirigintza sailean eskatu zen informe bat, estudio informe abierto para el debate sobre la utilización de viviendas como alojamientos turísticos en San Sebastián. Dokumentu hau aurkeztu zen 2017ko urtarrilean, Donostiako udaleko hirigintza departamentuak eginda. Eta irakurtzen dizuet. La indudable mayor rentabilidad del alquiler para usos turísticos respecto del alquiler para usos residenciales permanentes, superior al 50% de rentabilidad en los distritos turísticos con unos niveles de ocupación altos de las grandes ciudades turísticas, va expulsando paulatinamente los alquileres de larga estancia para residentes de determinados barrios o zonas de las ciudades, a la vez que contribuye al encarecimiento de esos alquileres en el resto de las zonas o barrios de la ciudad, de menor atractivo turístico. Se produce así un efecto en mancha de aceite. Como consecuencia de la referida mayor rentabilidad, prácticamente desaparecen los alquileres prolongados de las zonas con mayor presión turística, lo que conlleva un desplazamiento de este tipo de inquilinos para usos residenciales permanentes hacia los barrios colindantes y periféricos de las ciudades, lo que a su vez incrementa el precio del alquiler en estos, contribuyendo a un general encarecimiento del mercado del alquiler de vivienda en las ciudades turísticas. Baina askoz ere zehatzago eta etxebizitza prezioaren garestitzeari buruz hau esaten du. Esa misma mayor rentabilidad de los alojamientos turísticos alquilados por cortas estancias está generando un incremento en los valores de las viviendas que se refleja en sus precios de venta en los principales barrios turísticos de esas ciudades, que normalmente va acompañado del descenso de la población residente de dichos barrios, como consecuencia del mayor atractivo inversor en esas zonas. Olako gauza gehiago daude, 2017ko urtarrilean udala beraren, se lo pasaron por el forro de los naipes dokumentuek esaten zutena, eta gainera jarraitu daukatzen etengabe,
eta gaina, mai gainean jartzen genuen bakoitzean, etxe bizitzaren arazoa turismoarekin eduki dezaken lotura, deitu zaigu de todo. Turismofobo eta bar, ez? Baina, baitzeko dago ere bai, ikerlari batzuk egin zuten pisu turistikoa eta alokairuko etxe bizitzaren inguruan. Ikerketa da hori da. Baina, niretzak atxondoagoa dena. Hau zen irigintza, baina eske Donostiako turismo gida planak 2017-2021 batekoak ere hau jasotzen zuen 2017an. Nola nahi ere, Donostian turismo jardueraren edapen bizkor horrek ondorio ekonomiko ezain positiboak ere baditu. Horien artean, agerikoena da prezioen gorakada orokorra, lurzorua, ostalaritza, elikagaiak, eta horrek eragin handia du tokiko erkidegoko sektorerik kaltetuenetan. Alokairu turistikoa paradigmatikoa da gai horri dagokionez. Krisialdiko urterik latzenetan, zegiten ari da 2008ko krisiaz, krisialdiko urterik latzenekin alderatuta lan egoera oraindik nabarmen hobetu ez den arren, finantzak eta irekitzeak, baldintza eskuragarriagoak eta alokairu turistikoaren errentagarritasun handiak izugarri igo du etxe bizitza inbertsioa efektua hiriko zona zentraletan. Horren bestez, igo eginda berez oso handia zen lurzoruaren bataz besteko prezioa. Eta nabarmen murriztu da iraupen luzeko alokairu konbentzionaleko etxe bizitzan eskaintza. Bueno, hau, turismo planak 2017koak, ez orduan guk mai gainean jartzen dugun zalantza edo kezka da guzti hau 2017tikan ja ez guk herri mugimenduak bezik eta udaleko departamentuak beraiek hau jarri balin bazuten eta honi entzungo egin balin bazaio, zalantza handia sortzen dugu aber moratoria honekin zer gertatuko den eta batez ere zinegotziak berak duela gutxi Diario Baskoan egin zuen elkarrizketan nolabait iradokitzen hasten zen, bai, igual moratoria hau aldatu egingo dela, batez ere, guk hirian debekatzeak arazoa sortuko delako ondoko herrietan eta bar. Horrez gain, zalantza oso handia daukagu, denbora emango duen tramitearen aldetik apirilean apoan aldaketa egiteko. Segurenik ez, hori ikusteko dago. Hauek izango dira, segurenik, tasa turistikoaren bueltako eztabaida guztia, moratoria orain apirilean amaitzen dena, gida turistikoekin bueltaka ibiliko gara agintaldi honetan. Baina nahi nuen bukatu, jarraitu ezaket, asko, hitzaldiaren leloa edo bazen turismoa versus bizitza, ez? Gu konbentzituta gaude, Bildun ez duela zertan izan behar dikotomikoa, turismo eta bizitza elkarrekin jun behar direla, baina horretarako derrigorrezkoa dela, errotiko aldaketa bat ematea, bereziki Donostiaren kasuan, politika turistikoei dagokienean. Eta hemen nahi ditu aipatu kontu eta da, batetik jarrek aipatzen zuen bizilagunekin badabiela desazkunde turistikoaren buelta horretan, Bildu ez da desazkundea, kontzeptua erabiltzera edo iritsi, baina hitz egiten ari gara azken aldian leheneratze ez, bai? Oso agerikoa da auzo batzuk aspaldi utzi ziotela hiri honetan bizigarri izateari, gure apostua bada auzo eta herri guztiak, hiria osatzen duten auzo eta herri guztiak bizigarriak izatea, bizitzeko estandar jakin batzuk edukiko dituztenak, alde zaharraren kasuan agerikoa da, tornillo bat erosteko, ibili Barzeranean kasi kilometro bat, algo zaila entu barrio, ez? Grosen ere antzeko parezido gertatzen ari da, Antubon ere, orduan, bai eman behar dira, leheneratze edo revertitze egoera batzuk, ez? Eta hori, egin behar da, ikuspuntu publiko batetik. Eta bestea da, plan B bat behar duela hiri honek eta botako dute abrotxazo, baina, hostias, sekulako pixua du turismoak hiri honetan, ez zait gustatzen eri BPG-ari buruz zutenik inoiz adibidez ala jarriko gauza bat ona den edo ez esateko, baina, barne produktu gorrinaren 15% kalkulatzen da gaur egun Donostiakoa dagokiola turismoari, ez? Eta sektoreak berak ematen dituen datuen arabera, 15.000 lagun edo egongo liratezke Donostian gaur turismoaren bueltan lanean, batez ere ostalaritzari dagokionean, ez?
Karo, askotan datu hauek esaten dira turismoa bera balioan jartzeko. Nik hemen plantatu nahi dudana da kezka bat edo zalantza bat, eta da pandemia iritsi zenean guztiok ikusi genuen. Donostiak konparatuta beste komunitate erkidegoko hiriburuekin, inkluso Gipuzkoarekin berarekin ere historikoki izan da langabezia tasa txikiena daukan hiriburua. De hecho, gaur egun ere horrela da. Pandemia iritsi zen eta Donostiako langabetu kopuruak, langabezia tasak hirukoiztu zuen beste hirietakoa, lo cual oso agerikoa da. Zergatik? Pandemiak lehenengo sektora gelditu zuena izan zelako turismoa, bai, eta turismoa gelditzerakoan hemen hiriaren erdia kasi geldirik gelditu zen. Aipatu du Eiarrek, aldaketa klimatikoa, aurreikusi daitezke aldaketa mundu mailan, aldaketa global izugarri pila. Energia krisia, aldaketa klimatikoa, de hecho, Europa mailan ere neurri eta erabaki ezberdinak hartzen ari dira, duela gutxi Frantzian eztabaida egonda trenez egin beharreko edo egin daitezkeen bidaiak, trenez egin baldin badaiteke, bidai horietan hegazkin edo vueloak debekatzea uste dut azkenean atzera bota dutela, baina, esan nuke ere, Estatu Espainiarreko orain investidurako gobernu programan ere hori mahai gainean jarri dela. Claro, hemen mugikortasuna hasten baldin bada gutxitzen, turismo aldea ere gutxitzen hasten da, ez? Eta baldin badaukagu hiriaren parte oso handi bat turismoari begira, pentsatu beharko genuke horrelako edozein gauzek, zegoeretan jartzen gaituen, eta batez ere COVID etorri zen, baina bihar etorri daiteke COVID, eta horren aurrean zer egiten dugu, ez gure uste zikia ez dago prestatuta, aukera ezin hobea genukan pandemiako bi urte horietan gogoeta bat egiteko eta beste politika edo norantza batzuk planteatzeko etzen egin, aukera hori galdu zen, alderantziz, hemen jendea desiatzen egon da, noiz amaituko pandemia berriro martxan jartzeko motorra, horrela gertatu da, baina hasta la siguiente, ez? Eta bai jartzen dugu mahai gainean, beharrezkoa dela, ez soilik auzo batzuetako egoerak rebertitzen eta leheneratzen hastea, baizik eta ukitza plan B bat gertatu daitekenaren aurrean. Batez ere oso kontraesankorra delako aldaketa klimatikoarekin hartzen ari diren hainbat neurrirekin. Eta amaitzeko bai, aipatu kruzeroak ez direla iristen, saiatzen ari dira. Azkenengo urtean 2 iritsi dira, eta gauza kurioso bada, ze Pasaiako aduana, mobila da, nik hori ez nekin. Guardia Zibila eta Polizia Nazionala hartzen dute checkpointa, jartzen dute Donostiko kaian, desembarkatzen dira kruzerokoak badia kanpoan egoten direla. 2 aldiz egin dute hau, nik bildurra dut, ez dute diren. Egotzen Pasaian ere bai bat nahiko handia. Beste gara. Eta holaxe. Arraitu izaki. Ez da hau galderen bat markilentzat da? Giden arautegia edo? Zerrena? Gide. Bai. Gide. Jaurlaritzak zerbait atera behar zuen, baina ez betuzte atera duenik. Atera du, eta okerrez baldin banago, esperatzen. Darrean dago. Bai, baina soilik eragiten die B bat euskara maila edukitzea behartzen diela. Eta ikasketak eta... Ez dakit, hori behiratu barko litzate. Hemengoak ja hasi dira petxua ateratzen esan ez guztiak historialarriak direla UPV-koak. Baina bai, esango nuke euskararen kontuarekin bakarrik sartu direla. Bai, eta dena den, gaina horrelako arau bat legokioke tokiko administrazioari. Jarri dezake txapela Eusko Jaurlaritzak, baina azkenen espazioaren erabilera udalari dago. Hor liburu oso badago, gidek esaten dituzten. Barkatu, erderaz, me contestes en euskera sin problema.
Ahora que se ha presentado el plan estratégico nuevo, porque partidos políticos y tal, pero luego hay un ente de gestión turística, ¿no? Que es Donosti Turismo, que ha presentado ahora mismo el nuevo plan y demás. ¿Qué canales de participación os dan en ese plan, tanto a vosotros como a los partidos políticos, a todos los partidos políticos? Guri ezerrez, baina gero goratzen ez, zizenean plan generalaren egiten, zegoen web horrian norbanakoak parte hartzeko. Hor niri grazia egin zidan zuden galderen artean, bat zen Donostien eroldatua zinen, turista zinen, eta gero Gipuzkoarra zinen. Mandiete aukera turistei ere parte hartze horretan, parte hartzeko. Orduan, ez dakit agertu ziren ere egin zutenean ondalearena Martutenen edo Txominen margoketa batzu jartzen zuela Goya alcalde de los turistas. Azkenan hori ikusten da turistei zuzendu dagoela. En principio, el plan director de turismo es el plan director de la Sociedad de Turismo de San Sebastián. En la sociedad, que es una SA en el país, participamos tanto representantes de los partidos políticos como representantes del sector turístico, desde hostelería hasta los hoteles. En principio el plan es de la sociedad, ¿sí? Luego el gobierno lo suele asumir o lo asume y yo cuando entré de concejal estaba en vigor el plan 2017-21, que se caducaba en el 21 y había que renovarlo. Justo llega la pandemia, ahí empiezan los atrasos, la pandemia cambia todo, entonces el plan también tenía que ser ad hoc, tal. Se hace un plan especial para 2 años, ¿sí? para afrontar el problema de la pandemia, y ya en enero, febrero de este año es cuando se presenta el nuevo plan que el concejal lo presentó hace un par de semanas en Chillalecu. Deciros que el plan, en principio, se aceptó ya en la comisión en febrero. Habría que preguntarse qué ha pasado desde febrero hasta hace un par de semanas para que no se presentase en público. Al hacer este segundo plan, el del 23-27, desde H. Bildu sí pusimos, y visto todo lo que se estaba generando a nivel social, dijimos que era, en el plan participábamos, tanto nos entrevistaban a los partidos como al sector, pero decíamos, este plan cojeará si no se contempla el punto de vista de los vecinos y las vecinas, ¿no? Ahí sí pusimos encima de la mesa, le propusimos a los redactores del plan que se juntasen con diferentes asociaciones. Creo que con algunos sí se juntó, pero aparte de eso, lo que sí planteamos fue que hiciesen una encuesta de opinión a la ciudadanía, ¿no? El plan fue con la encuesta es muy interesante. Y en principio el plan también atiende a lo que se dice en la encuesta, ¿no? Pero más allá de eso, ni ha habido mesas de participación ni nada, excepto en el sector. Pero no es poco, por lo menos la encuesta y un par de... Y luego con los planes, lo que a mí por lo menos personalmente lo que me pasa tanto con el anterior como con el que se acaba de presentar, es que la melodía mola. La melodía del plan pues es interesante, salvo excepciones, igual en lo que respecta a la promoción, que es mayormente lo que hace Donostia Turismo, pero ya en su día se hablaba de sostenibilidad, pero ahora se habla de eso, de la ciudadanía en el centro, incluso movidas como la moratoria y demás, pues, o las cosas que acabo de leer, pues esto te lo puedo firmar. ¿Cuál es el problema? Que lo que se escribe y lo que se hace está totalmente en las antípodas, ¿no? Y en principio eso, como es el plan de la Sociedad de Turismo,
no es el plan del gobierno, ¿sí? El gobierno lo utiliza, así lo dicen ellos por lo menos, como hoja de ruta. Ya, bueno, hoja de ruta en lo que interesa y en lo que interesa, ¿no? Galdera bat, zuek aipatu zuen apirilean pisu turistikoak irekitzen moratorio hori amaituko dela, ez? Eta hotela. Eta hotela, amaituko dela, neurri hori gaurien sartu zen pixkat aurreko hauteskunde municipalak baino hilabete batzuk lehenago, ez? Pixkat oso tinta electoralista, ez? Ikusita. Zuek oraintze ze uste duzu, nola ikusten duzu PNV edo gobernuak, PNV-en esku dagoen ez honen, berriro ere eskua irikiko du lehen bezala edo pentsatzen badakizun? Nik hor bai, orain dago moratoria aurkeztu zuten hauteskunda baino lehenago, baina aurreko hauteskundeetan gasko zinegotzea zenean berdina egin zuen. Moratoria bat jarri ziren hotelei, hauteskundeak pasa eta ja berriro jarri zuen zentziekin. Nire irakurketa da, joko askotan dela hori. Hauteskunda daude, aprobetxatzen dugu dakigulako dela zerbait ere jendea dagoela hitz egiten eragiten diola, orduan joko hori egiten dugu. Zakizuena urte dijo. Ezagin moratoria ezartzera iritsi ziren, aurreko hauteskunde. Baina bota zuten. Claro, hemen indutena da ezarri. Antes de entrar, porque comentaba, claro, ahora la moratoria tiene que, bueno, el proceso está en que tiene que acabar en una modificación especial del plan general. Todo proceso de modificación del plan está obligado por ley a hacer un parte de participación, y esa es la reunión pública que llamar hasta ahí. Zer uste dugun? Esan dakoa, zalantza handiak ezen beste gobernuaren asmoak ez direlako horiek. Maila batean sinisten dut, beraiek ere kontziente direla arazoaz eta lehen hasieran esan dudan, Donostia guztiok bizi dugu eta ikusten dugu zer gertatzen ari den. Eta, rompo una lanza esaten, sinisten dudala zintzoa zela erabakiaren zera hori. Kontua da, tramiteekin ja larri dabiltzala. Iragarri zutenetik, abiatu zuten arte, hilabete xente pasa ziren. Ados hauteskundak eta zeudela tartean, pero siaz iragarri baldin baduzu lehenago, da hauteskundak pasata ere que tienes plan para seguir. Irailer arte ez zuten martxan jarri, irailetik apirilera segurenik ez du emango denbora plan berezi baten bitartez, orokorra aldatzeko, bai? Hori bat, eta bi, beraien asmoak zintzoak direla, lobiak aktuatzen ari dira oso fuerte. Lobiak hitz egiten ari naiz ostalaritzakoak, hitz egiten ari naiz hoteletakoak. Hor barruan ere, sektorearen barruan eztabaida ezberdinak daude, batzuek ikusten dute ja merkatua kopatua dagoela eta gehiago sartzea beraientzat kalte ere badela, orduan hasiera sektorean berak ere babestu egiten zuen araua, pisu turistikoak eta hotelak ez dira gauza berdina, pisu turistikoek kompetentzia egiten diote hotelei, orduan horrez dira eramaten, ez da gauza homogeneo bat, ez? Ostalaritzari dena etortzen zaio ondo, pisu turistikoak, hotelak, baina horitu dugu, badagoela presio handi bat hiri barruan, nik uste bai iritsiko direla zerbait egitea, baina ez iragarri zuten eta geldituko dela koladore handi bat bezala, zeian moratoriak berak baditu baldintza asko, edo salbuespen asko, horiek oraindik eta gehiago arinduko dituzte. Eta badago beste fenomeno bat, eta da, turismoarekin asko kontutan hartu beharrekoa da, kanpotik nola ikusten gaituzten. Eta oso bitxia da, baina guri turismofo deitu digute azkenengo 8 urteetan, baina prentxan atera zenean notizia, moratoria bat jarriko zela Donostian, jartzen Donostia la ciudad antiturismo, bai? Eta horre generatzen da zera, eta nik uste gauza guztiek bildurra sortzen dutela, eta nik ez dute konfiatzen, baina ez hainbeste beraien borondate faltagatik, baizik eta
beste elementu guzti hori. Aipatu duzu egin zutela inkesta bat tertzeatela. Pasako izan dira. Publikatu, hau prentsak atera zuen martxoan edo, Baina beraiek publiko egin zuten, prentsa bitartez ateratzen gehiago. Bai, beraiek ez zuten prentsara filtratu zen. Bueno, lehenengo galdera zen, uste duzu Donostian turismoa garrantzitsua dela? Y un 80% decía que sí. Pues ya, bueno, pues yo también te digo, noski dela importantea. Hori ona edo txarra, eta orduan beraiek eutsi dira datu horretara. Pues hortikan ondorengo datu guztiak dira demoledoreak orain arte mantendu diren politiken aurka. 60 inguruk esaten zuen tetxoa jo duela Donostiak, ez dela gehiago promozionatu behar, ez direla turista gehiago ekarri behar. Inkesta egin zuten 2 alditan, bat udara aurretik eta bestea udara amaieran, orduan badaude aldaketa batzuk udara aurreko erantzunetan eta beste segmentua izan zen bat Alde Zaharrean eta beste gainontzeko auzoetan. Alde Zaharreko erantzun guztiak zuen 90%, 80%. Nire ondorioa da hori, 60 bat baino gehiago esaten zuela, tetxoa jo dela, ez dela turista gehiago ekarri behar, eta gero bat zeuden datu interesgarri batzuk que decían, bueno, si tienen que venir, no a mi barrio, y estos eran unos 70, así, 60. Orduan bai, bueno, ezin egon guzti hori palpatzen zen, eta gero soziologia ikuspuntutik inkesta balekoa zen, Osa, lagina eta ondo zen, representatibo. Pasako izute... Eskura gai dago. Bai, gero dago beste bat ere, Eusko Jaurlaritzak atera zuena, nahiko interesantea da, agertzen dela 3 lurraldeena eta gero hiriburua gehi herri batzuk, orduan hori ikusten dare bai, Donostik nola, Donostikoek nola esaten duten, diferentzia ikusteko bai, Donostikoen pertzepzioa bai, Gipuzkoakoena edo beste hiriburuekin konparatzeko. Dago bere bai. Ez dela gu dauzkagu uste web horrian zentzilikatuak. Inkesta horiek. Hor nire izan zen plan berri egiteko lehenengo aldiz inkesta bat egin zela ez. Eta da irakurtzen duzu gero plana eta inkestako iritzi guzti horien nolabait ikusten dituzu reflejatuak planean. Naiz eta jarraitzen den promozioarekin. Nuestro korapillo handiena hori da, udal gobernuan, nire uste momentu honetan nahi du dena, bai? Nahi du arazoa konpondu, baina nahi du turismoa hazten jarraitu. Eta iritsi gara puntu batean hiri honetan, bi gauzak ezin direna. Da aldaketa klimatikoarekin gertatzen duna. En un mundo finito, pues plantear un crecimiento infinito. Y a grandes rasgos, sin entrar en la contra, parar o decrecer, estopa plazas de crecimiento. Lo que planteamos desde H. Bildu es parar seguro, eso fijo, y en algunos barrios estamos hablando de regenerar. Yo creo que el decrecimiento viene por sí solo. Vendrá. Bai eskatzen dago el decrecimiento. Ir bajando. Hace poco hablábamos, ¿no? El Pacto de París y hemos pasado toda la década hablando de que aquí el objetivo principal era que la temperatura no subiese 1,5 grados, ¿no? En el 2030, que si pasábamos de ahí estábamos jodidas. Ayer leí que andábamos en la subida 2,6 así. Claro, los llegamos la semana pasada. El Día Internacional del Salud, que
sacó el cis, que gero eta gutxiago agurtzen du jendeak, así que bai ez jendeari agurtzen. Ni galdera zuretzako. Azken. Atera denarekin mirakuntzako hotelarena falta zitzaiela baimen batzuk eta guztia, eta gero daukaten arazoa koizin bai terrazarekin. Zuek udale talde bezala ikusten duzute gehiago egon daitezkela. Edo puntua dira. Ez, badaude, beste bada Arriola. Oso argi. Hau da, aipatutako politikaren ondorio. Ez dut uste, eta hau da, hasieran igual ez dudan ondo aipatu, ez hainbeste udal gobernuak zer egin duen, eta bien, baizik eta gehiago da zer ez duen egin, eta zer egiten utzi duen. Eta pasa ditugu azkenengo 8 urteak, barra libre. Etorri zaitezte, errestasun guztiak ematen, Karo, hasten zenean harakatzen, Arriolakoa, ez da askontak, esto mal, zera Mirakontxakoa mal, esto mal, eta segurenik kasua baino gehiago daude horrela, baina berriro diot da, orain arte eraman den politikaren ondorio. Gobernua hasten denean, benetan begiratzen eta ordena jartzen etxean, aterako dira horrelakoa, nahiz eta Mirakontxakoa, kostatu duen eta hankorak publikoki salatu zuen arte, espero bitartean, Bai, Arriolakoa da esanguratsuena. Gainera Arriolan gertatzen dena da hostel bat, plaza 350 edo barbaridade bat, enpresak ja 5 milioi inbertitua bertan, irekitzear, eta bizilagunek lortzen dute atzera botatzea irregularidade pilo bat zikulako. Dago horren enpresa bat, 5 milioi inbertitu dituena, udalak gelditu egiten du, aurkitu gaitezke goera batean, que tendremos que pagar todas y todas los 5 millones a la empresa, porque alguien lo ha hecho mal. Eta dara mortu etxea. Epaiketetan eta dago. Pero hori, asterakoan begiratzen ondo araua, konturatzen zera, baimena eta lizentzialeta, zer dela.